barroan. Bai. Bueno, Gabon, ongi etorri. Gaur egingo dugu programa bat, eiruko gure lehen aurkezpena izango da, Ubisoften show ero ikuskizun hori presentatuko dugu, eta hortarako gare Aritze Odriozola, Goizane, ez dakizura bizena, Goizane, egia esan. De Herreros, baina, berdin du. Vale, Goizane Herreros, eta Gari Larrañaga, hola esan, ez dakit, zuk esan. Eta Gari Larrañaga teknikari bezala, eta Damian Madina baitean neu. Eta, bueno, ia zer ekartzen dauzkoen berri, ez? Dare gauza batzuk espero dituguna, gauza batzuk nahiko ginuzenak, Bai. eta igual ez dienak egongo, ziurrenik. Aurrera, zuek, bai. Bai, Goizane, zu hasi. Egia esan ez dakit ze espero Ubisofte, ze azken urteetan nahiko galduta izan dut, agian, uste dut, jolastu nuen azkena izan zela Assassin's Creed, baina orain dela inbeste, que sin más, espero dut sorprenditzea, baina berez ez dut ezer espero. Espero dut, pues hori, que me sorprendan eta horrekin jarrikoa. Bai, nire antzera nagoz, Ubisoftetik beste estudio batzutan bezala, beste Ubisoftekin ez dakit zer espero izan, ze Assassin's Creed azkena orain dela denbora gutxi estrenatu zen, Rainbow Six ez zetiruzten berririk ez eragutziko dutenik, orduan, agian, eragutzi dutena Far Cry 6, baina bestela ez dakit nondik atera, o nondik sorprenditu gaitezken, beraz. Espero dut, zerbait izango dutela eskupean. Bai, aipatu dituzue, eta gero izango zen, The Division, igual, beste hortariko baita, IP bat, hirugarren bat, haiena dana, eta ikustia bere horren inguruan. Hola, IP berririk ez dugu espero. Aziratean ez dago. Kontutan eukita azkenengo urte honetan koronavirusaren temarekin eta nola egon den IP berriak ateratzeko pixkat zaila ikusten dut nik ere, egia esan da. Joku asko gainera atzeratu egin dituzte prozesua moteldu delako eta hori dena, eta hori ikusi behar. Baina raroa izan da, ez dala zerre atera zer berria idean preparatzen. Eta, Watch Dogs ere igual berri bat, baina azkenar ez da instagarra, orduan, ez da denbora emango dekriure atera ezakete, baina, ikusi berkoa. Eta nik gaur Ubisoftetik espero etena da gameplay gutxi eta trailer asko. Ze, esaten dugu bezala, ez? Joko principal horiek dela gutxi ateratakoa dira, eta gameplay bat ikustea raro izan letzake. Garik izan duna gaina tartean delarik, pandemia izan degula, beraz. Ikusi beharko du, ze egiten duten. Gutxenez entretenigarria izan da helazea. Bai, show bat, goizanek esan da. Hori da, ez zati aurrekoan bezala, atzera denbora bukatuta, oain ordu bete itxoin, gameplaya ikusteko. Hori uste danak espuablatu diala. Bai, horren inguru. Esaten dabe hori, jokuak zuek esaten zen bizenan arira, jokuak 2020an egon die joku batzuk, ja zerena prest 2020rako, eta gero 2021 baterako prestatu behar zien danak atzeratzen dira 2022. Arduan, justo urte hau, naiz eta izan, eirua bueltatzen den urtea, zaila izango da. Osea, gauza oso guapuak egotea, ikusiko dugu, ondo gongo esan, ni nahiago dut, baina esperantzak eukitzia zaila da, bi urte barri urtengo dien, ero datozen urtean urtengo dien gauzak, orain esatia oso arriskutsua da. Eta esaten da bena, datozen urterako izango da, ziurrenik, ero urte bukararako. Baina esaten nahi Ubisoften kasuan, o eiruan generalean? Orokorrean, nabil esaten. Nik uste, zenbaitek adibez bihar ikutziko du Microsoft eta betez danean gauza asko egon goiala. Gaina Microsoft ikusi dut, ez? Azken aldian dabil estudio pila bat erosten eta azken finean kontsolan generazio berria da, beraz, hasieratik abantai hartzen dunak asko eukitzen du generazioa zeinek iraziko duen zan dezakeguna. Bai, baina ez di gongo oso larri, ez? Ikusi, Sony ezin da usaldu, ez dauka PlayStationik,
Orduan, jokua be aguanta goengo ditu, jendia be uki arte masa gehiago, erratxetan klangetara dago, baina bestela hola ez da betara be Ja, baina bombaz esklusiborik, ez? zenbat denbora ontalezketzu jolas bat, inbertitu dezun guztia, eta Bai. etekin lortu gabe, eh? Ze jende hori guztian soldata patu inberdia urte beten, eta ez Hau ez da, nago, da oso egoera arraroa. bai, oso egoera erraroa da. Txatean animo bereziak ematen zaizkio goizaneri, guztiz ados. Bai. Metxe, Ni esker. bestalde ere bai, txatetik pasa dira Galaipa eta Suspekain, Minecrafteko zerbitzariko teknikariak, hemendikan agur bat, behiei. Hori da. Eta bagoa, 4 minutu falta zaizkigu, zuzenekoa hasteko, bueno, hasiko dira, ja, hortxe dago, atzera. Momentu zaidia aurreko Watch Dogs, Watch Dogs Bai. 3ko bideoak eta jartzen, orain, jarri dituzten izan dira bideoak oina arte ateratako jolasenak. Baina, bueno, Bai, asteakin batera minutu, gure arpegiak utziko zute ikusten, eta bai, Dano batera ikusiko dugu, ez? Bideo. hori da. Bai. Hori erosen reakzio, aurrera. Botara Nik zai. Ubisofteko, karo, oantxe bertan ez dakit ze jolastu dudan Ubisoftena azkena. Igual izan da Far Cry 2 jolastu nuen. Pixka bat, azkenengo, nik esan nuke Ubisoftekoa Far Cry 2 esan zela, bai, eta oso ondo zegoen egia esan da, Da, bai, Far Cry 2 Bai. oso nazan. Baina, kio... Nik azkena jolastu nuna Assassin's Creed Odyssey izan zen. Bueno, ezkegia da, Assassin's Creed Odyssey nibilin nintzen lehenengo, eta gero erosi nun Origins, Egiptokoa. Eta Egiptokoa ez dakitzeatik bueno, bakitzeatik, baina A ver. arazoa zan, ondo etzejoan nere ordenailuan. Eta behirat jardu nintzen interneten, eta zan nonbait Nvidiaren grafikaren driverrakin arazon bazun, eta soluzioa zan, ez dakitzen bat bertzio lehenagotako driverra instalatuta izatea. Eta zan, bueno, Gaur ni ez, naiz jardungo biharko driver hori da, zar bai, batzukin, nere arazoaz dan batenekin. Eta orain ez dek konprobatu, baina jolaz zaukat, praktikamente azira utzita. Hemen digan txatean Andromedak idatzi du, aber, luzea izango dela uste dugu, ba, ez dakigu zenbat iraungo duen. Jakin dakio, 10 terditan devolberrena dagoela, gehienez ordu terdi, baina ez dut uste ajustatuko dutenek ordu terdi osora. Ez, nik ordu eta esan nuke. Baina, alabe, bestelako enpresek ez genuen uste hainbeste irautea, baino trailer bat bestearen atzetik egiten ari dira, eta denbora guztia okupatzen ari dira, guztirik, osorik. Ba, goizane hori espero du, izatea trailerra edo gameplaya, osea, eta ez izatea trailer bat, eta gero ordula ordena itzegin. Ze, eiru batzutan egin izan dira horiek, eta aurkezpen horiek izaten dira infumableak. Pixutxuak izatea, bai. Azkenengo minutu terdia sartzen ari gara, beraz... Horengoz... Rainbow Sixeko. Bai. Bueno, komentatzen nibe Assassin's Creed bastantetan ibili naiz, zaharretan batez ere, eta batez ere ordenian pasatzea, eta Assassin's Creed 3 izenakin, bai, estatu batuetako horretan pixka eta ataskauta geratu nintzen, ze eskasagoa pentsatu jatan. Gero esaten da, Black Flag eta horrek asko rekuperatzen da, bela, eta badauka gogoa probatzeko Odyssey eta honek, baina... A ver. Odyssey eta hauek asko aldatzen dira, ze RPG-en... Mekanika aldatzen dute, ez? Bai. Ze aldatzen dute, ez? Mekanika, bai. Arma ezberdinak ibilitzazketzu, eta daude kalitate ezberdinok gau, da epikoak, legendarioak eta horrelakoak. Bai, gero, Far Cry 3 bai tope, ibili nintzen. Bai, ni Far Cry disfrutatu nun, bai, izan da. Eta hon ikusietela, bideoan, azkena ibili nintzen jolasa, etzan izan Assassin's Creed baizik eta Trackmania izan da. Hoi xagaretu eren, Trackmania Ubisoftena. Trackmania Ubisoftena da, ero Ubisoftek banatzen dau. Ez, Ubisoftena da, baina Nadeo izeneko enpresa. Vale, ez hori da, nire Trackmania sako eta hain berria instalatu dut. Bueno, oso antzeko egia esan nena izibili. Bueno, gari, ja igual jarri, ez? Bai, azkeneko, bai, ja hasi dia, así que, ala, gero arte... Gure ahotsak entzungo dituzu, baina lasa. Bai, gure ahotsa bai. Atzera kontua.
Bueno, ordu bete. Bai, ez da. Bai, hori izan dut. Hi everyone, and welcome to Ubisoft Forward. I'm Neelam. And I'm Yusuf. We're so thrilled to be back hosting Ubisoft Forward. Over the next hour, we'll be your guides to all the Bai, latest ordu bete, news bai. and exciting announcements coming from Ubisoft. We've got so much in store for you today, including deeper looks at Far Cry 6, Riders Republic, and Rainbow Six, plus a few other surprises you'll find out about soon enough. Neelam, In-game irudiak erakutsi gaitula esan dute, ez da hor? we got this gorgeous set. E3 is back. Baina gari, But I know why y'all ze dauka jarreta? you want to see games. So Momentura? Ez dakit atzeratuta zote. Operators are facing off against an evolving and deadly Eh, You'll no doubt have noticed. 8 segundo atzera uste goiala. Bai, ze horregatik, mozkeatu nau. Step into the containment zone. bai, nik hemen tope aurratuta sekat, oza, ezin diat ikutu. Bueno, lasai. Oso? Ez tekizak pasatzen. Bale. Tranqui. I used to feel so much peace staring into the heavens. Bueno, hau Rainbow Six CSeko It fell. irudia dira. Imaginatzen pertsonaia berrin bat, DLC bat, o... Bueno, DLCak ez daude. Baizik eta pertsonaiak eta daude. Eta mapak. And the nightmare began. Baina, printzipioz orduan mekanikoki eta hori berdin, no? It could become Ez que arraro iten naizait, egia erakusten trailer bat, non, gero gameplaya eta hola ez da nezarre. so. Oda, gameplaya da Counter-Strike, ulertzeko jendeak. Orduan, ez dakit. If Honek gehiago ematen du kanpaina modua izango balin bezala. Hoxe, nintzen pentsatzen, ean kanpaina bat ateako jote. Auskalo. Bueno, joera orokorrean da, kanpainarik ez ipintzea, ez? Ba, Horregatik, guztiz, jolaza guztiz online da, ez dauka kanpainarik orduan. first. Dakit eventu batzuk egon ziala jolasean, hola, hau bezala zombiak, edo, bueno, gauza estralutar eraso arraro hauek. nuklear bat, ez? Oingoan emoten da. Pero ez... Igual eventun bat da, anuntziatzea baina, joder. Ez, ba, hau izango da, ez? Ez da gizedien tombiako estralutarrak. Baina... Ez dakit, dana cinematika izatea. Que ateratako jolas bada, orduan. Hau joko beti izan da Nuke- oso taktikoa, ez? Bai, izan da, Nik nahiago nuke alabe ikustea nolakoa den jolasa, maske Bai. cinematik ikustea baino. Bai, bai. egia esan. Gameplay bat, hori garbi dago. horret izaten du gaina, aterata daun jolas bada, orduan. Ez dut ulertzen. Oso ondo. Eta gainera jolazza benetan dana ez da estilo ontara, da talde bat, 5 pertsonakoa beste 5 pertsonen aurka. Bai, Orduan. kompetitiboarako pentsatuta, ez? Bai, pixka bat. bai, guztiz kompetitibora pentsatuta daun jolas bada. Counter-Strike Bai da. bezala xe. Ez que hau beste Rainbow jokua Six da. Extraction. Bai, hau da, Rainbow Six Extraction, markatu. Extraction, bai. Eta aurrekoa esan Siege, ez? Eta uste dut hau beste jokua da, orduan, eh? Ez dakit, igual izan da unibertso berdinean, baina hau kanpainako jolasa. Baina beste jokua da. Ez dauka fetxarik, haber esaten da ben. Nahi buzi, September, amasei, hori da, hau ez da existitzen, eh? Horregaiti da horren diferentia. Now, I know you must have a ton of questions after seeing that trailer, and we have answers as well as a full gameplay walkthrough coming up, so hang tight. My Vale. name is Richard. I'm your resident community developer coming to you from North Carolina. We're thrilled to be back to give you an introduction to Rainbow Six Extraction.
With me today in Montreal, I have Bruno Lalonde, our lead technical director, and Alicia Fortier, game designer, to help walk us through. Alicia, what can we tell our players about Extraction? Extraction is a 1 to 3 player co-op experience. You might think you know what you're getting into since there's going to be some of your favorite Rainbow Six operators, but it's going to be completely different because this time you're not fighting against each other. You're coming together to face an unprecedented, evolving alien threat. Some of the operator's abilities, gadgets, and tech should feel familiar to Siege players, but this time, as you progress through the game, you'll unlock new ability upgrades and a whole new arsenal specifically designed to take on this new threat. So the operators we just saw in that trailer are very familiar. But what happened to Hibana? Bai, esaten dabe dala joko berri bat, batetik 3 pertsonara jolasten dabela kooperatiboki, eta Iaren jolasten kontra. dabe, hori da, ia baten kontra, eta dauke objektu antzekoak, baina gauza batzu berria dira. Bai, desblokeatzen jungo zanak, eta hiru operadore horiekin norbait hiltzen bada, operadore hori ezin du berriro erabili, erreskatatzen den arte. Norbait iritsiko da operadore guztiak galtzera, seguruna. Ba, seguru baiet. Egongo da zerbait hori. What is it? Who are they? And where do they come from? What we know is the Arkeens are an evolved form of the parasite that was first Joder, detected tipo frantzesa 2 hala. years ago during the outbreak event in New Mexico. But Frantzesei since, barbarea the notatzen zaie. parasite has spread to 3 new regions, emerging in several containment zones within New York, San Francisco, and Alaska. This is what we Pixka know bai, so far. Within the containment zones, the alien ecosystem is in a continual evolution. As incubation nests and their sprawling tissue. Bueno, dia alien batzuk, ez? Sortzen dabena kolonia batzuk estatu batuetan, nola ez? Eta azten die terraformatzen, ez? Hiri horrek. Eren beharretarako. Nere galdera da, alienak estatu batuta joten denean, ez dute pentsatuko bizitza inteligentia dagoenik, o bai? Zenbetiarea juten dira, tio, nik ez egin nola dan hau. Bai, kenduta District 9, pelikula... Sudafrikara Lakuan. juten dena. Bai. Or the long-range spiker, the explosive breachers, the shape-shifting tormentors, and the apex. There's a lot more species of Arkeens and mutation that have been observed. Arcanes, dauke izena, ez? More on that very soon. Etxaiak. Bai, hola esan dik Thank you Arkains, so o bai, much for zela. joining me. I'm really excited to dig into more of the details. We still have crossplay to talk about. Yes, Alright. that's right. Extraction will bring everyone together regardless of the platform. And for our Rainbow Hale, Six gameplaya season, hasten danean, we have favorez, exclusive abisatu zuek. unlocks for you in those games. Okay? Ze askoz aurrera banoa. Been waiting long Ah, bai? enough. Bai, uste bat. Let's take an exclusive first look at some gameplay footage. Here is Rainbow Six Extraction. Oraintxe beltzean jarri da. Bai. Vale. Oantxe hasi da. Vale. Zeraitik, kargatu berriz, Ez, ez? kargatuet eta oraindik gauza arraroa gerta da, beraz. Hola xeutzi ordu mas pare. Bai, hola xet. Baina horrentzuekin batera no. Bai. Goizane impactatuta gelditu da eta hautsi gabe gelditu zaigu. Esate dute streameko volumena igo aldezakegun. Bai, noski. Esana etxeana, Ubisoften Jokoan, bitoa. Bai, ari naiz, ari naiz. As a squad of 3, Bueno, jolasa ikustea gameplay aldetik zea dala. Rainbow Six Siegen antzerakoa zana, eta Motoria da, mekanikak edo, grafikoki. bai, grafikoki agian zertxoa mejoratuta, baina antzerakoa. Easy for a nest to incubate and bring to life. Baina, bueno, ikusten da, ez? Oso estrategikoa, taktikoa. The enemy reacts to intrusions in their ecosystem, including operators. Eliminate my target. Zeateko gauza bat begiratu dezakezu gai, mesedez? Bai, esan zer. Idatzi duela, mesedez. Hau bezuko. Bai. Bai, Andromedak esaten dago, trailer sinematikoak ez dotzala ese esaten.
jokuari buruz. Bueno, gutxinezan gameplayera erakusten nahi dira. Bai, A eskerrak. parasite generates sprawl, a substance that connects the whole ecosystem. Alert an Archean, and a nearby nest wakes up too. Vale, ikusi dut Moves izan. faster in sprawl, but operators get slowed down. Ibilak ez dago espero ese berririk, suspekaino esaten dago, ia sorpresari dagoen. Eta Mario eta Rabbit. Bai, filtrazioa egon diala, uste. Nintendo egin du la Bai, filtrazioa. bai, kriston liak egon dira, gaur. Baina horrelakoak azken batean, nire rabia ematen dit. Baina adibidez, Pokemonekin filtrazioak daudenean ni lehena naiz irakurtzen. Beraz ezin dut hitz egin horrekin. Baina etxatu gustatzen, filtrazioak. Ero bai. A ber, azken batean, batzutan eramaten zara, decepzio moduko bat, ez zaizulako gustatzen eta diozu, ba, filtrazioa da, agian ez da gertatzen. Eta batzutan, ala da, eta bestetan ez da, nahiagut ofiziala ikusi eta jazta ze. Adibidez, Silksongeko jolasa, ja dagoeneko atera da, lau aldiz. Eta nik oraindik ez dut jolastu. Ja. Bai. Bai. Gaitz bada, eta aurrean eari, bueno, eak beak egin zuen berezea, spoilerra edo filtrazioa egin zuen, nahi gabe. Baina, bueno, ikusi harko, pentsatzen du Ubisoftek zerbait eskatuko jola kasu honetan Nintendori filtratu ditu. Bueno, pixkat, gameplayari buruz, ez? Emoten daudala oso, claro, oso tematikoa da. Gustatu behar jatzu zombien asuntago asko. Igual gariri asako gustako jako, baina. Arraro intzaitena da, hiru pertsona bat. Bai, bere garaian Call of Duty izan zuen zombies aparte atazuten beste alien antzeko zerbait, eta ez hitzaiten azkenean gustatu, ez? Porque mekanikak eta zen oso zombien estilo kopiatu zuten. Kaso honetan hau taktikoagoa ikusten da. Ez dakiz puntura arte izango duen zailtasuna, o... Baina arraroa hiru pertsona, maximo, normalen olakotan lau izaten dira. Edo eta bost. Baita. Igual oso espazio txikia dielako. Eta... Bai, hori hola da. Sitzen be jolaste zemen etxeetan eta hola. Ez dakit. Igual Destiny eta estilora, iruko taldeak kampaino egiten. Baleike. Bai, baina Destiny beste zea duka. Beste azkartasun bat eta... Baina bai, izango da, Destiny izala raidak inkurtzioak egon goia misioak egiteko. Ez ni pentsatzen dut, igual, 5 pertsonakin, egon leikela pertsona bat aldian, eze behin bari pasatzen dagoena, ez dela enteratzen ezekin. Eta irukin igual obligatzen da, behartzen zaitu, irurak egotera. Ja. Ez dakit, holako, ez dakit zergatik izango zen. Ni zentzazea hau jolazio pasako dala, zinpena ni gloria ezaten dana. Ez dakit, badago komunitate bat, ez? Rainbow Six tope hiltzen dana. Bai, baina Rainbow Six oso desberdina da amendik, Ja. Ikusten nahian jolazaz ezer ikusi hauka Counter-Strike batekin. Ez errez, orduan. Bai, hau gero da... Jendei bat hori gustatzako, ez? Kompetitiboa. Beste pertsona aurkia biltzea, eta zea. Bueno, momentuz, 15 minutu, honi eman dutze, Bai. Hortu betetik 15 minutu. Ez dakit nik hori seinale ona edo txarra den. Ja, gero sorpresa asko, ez dakit. Ze Far Cry 6ai beste ordu laurden eman behar diote. VR-en eta atarako da bela, eta... Hori da. Baina alabe, berez, kantitatea txikia baldin bada, baina kalitatea ona bada niretzat nahikoa egia zan. Bai. Bai, gertatzen dana da, momentu honetaraino, niri honek ez dozte emozionatzen asko. Ez. Eta ez da estudio txiki bat, Ubisofta. Ja. Baina berez, niolako jolasekin... Bai ondo dagoela zure kabuz jolastu alizatea eta baina... Jolas kompetitibo bat aldatu nahi dute
kooperatibo batera, baina ez dakit oso ondo aterako zaien jolasaldi hori. Ez, baina aldatu ez ditengo, aparte mango dituzte, Osa, biak mantentzen. Bai, baina. Naiz eta beste bat izan, aldaketa horrekin ez dakit nola garatuko dute mentan. Jendea nola eraman kompetitiboa den alde batetik, nola eraman beste jolas mota batera. Bai. Horretik esan den, nik ez jolas honek exiturik ez duela izango irutzen zait. Together against this emerging threat. Squad up with friends in co-op or step into the containment alone. Stay tuned for more Rainbow Six Extraction intel coming very soon. If you think fighting aliens is tough, try learning guitar. Well, that was a segue. 10 years ago, Rocksmith redefined music learning by introducing the first Rocksmith. console game that taught millions Pentsatzen hau da guztiz Whether utzita you're already zaukatela. an expert or just starting out, Rocksmith has an approach that's for everyone. A fun Baina and Rocksmith interactive etzan way to learn benetako guitar, gitarra playing your konektatu. favorite Bai, songs. ni badaukat, And in the konektatzen decades duzu since benetako release, gitarra, our community Eta and ikatzen users bezala. are only aparato amplifying. kable batekin, This year, let's turn it up entzukatzen to duzu 11 ordenagailura and eta see what's next for hor Rocksmith. kantuak eta josenke. Da Guitar Hero, baina benetako gitarra. Gitarrako, hori da. Nik gitarra ikasi nuen Mikel Marquezek abestiekin. Bueno, Horrek bali, Rock Smithen ez dituzte jarriko lako kantak, ez dakit, igual pertsonalizatu zen, ez dakit. Ostra, ipiniu ikasi akustiko, gitarra akustikoa o elektrikoa. Elektrikoa, bueno. Baina akustikoa? Ze ba? Akustikoa ezin da konektatu. Bai, akustiko Bai, batzuk... akustikoak ja akaba dute. Bai, elektroakustikoa, bai, baina. Hombre, bai. Klasikak batzuk badituzte, Osea, betiko klasikak ez dute sarrez, ikasteko direna, baina klasika garestia dienagonak horiek badituzte sarrerak eta mikroak eta jartzeko, Ikusi dena zerbait, ez dakit horrela izangoan, mugikorra jartzen zuen konektatuta jolasari edo, eta mugikorrak uzten zuen gitarra alboan. Agian... Momentuz ez da kablerik ikusi. Ja, agian mugikorrak zeiten du, soinua grabatzen du, eta hori bialtzen dio, ez dakit. Berez, badago dagoeneko orain dela askotik aplikazioak gitarra afinatu alizateko. Beraz, agian teknologia hori hartu dute egiteko jolasa. Kablerik gabe eta bakarrik. Lapra ez da Guitar Hero, da Rocksmith. Guitar Hero da plastikoko gitarra batekin. Eta botoia dira, ez da, Hori da. sokak ez daude. Bueno, biletan dakazu flipatzia, Baina, bere zeltasun gehiago hone dau, zeltasuna... Hemen instrumentua jotzen aizea directamente, Hori da, instrumentua jotzen aizea. Besteak zeltasuna handi dauka zeatik. Digitazioa gatikan, bai. Botoiak jartzeko pulsazioak izugarri azkar jartzen zitzutelako. Hori da. Hori gitarran ditzeo digitazioa. Bihatzaren mugimenduari. Akustikoa, elektrikoa eta bajoa ere bai. Bai, neri ibilare gustatzen, neri gustatzen. Producer at Ubisoft San Francisco, and Rocksmith has truly been Bai, neko divertidoa izalezke jendeantzak gitarra as a ikasteko. lifelong gamer and a Bai. touring musician. Hain noizko hau pianoa eta jende asko When I gustatzen. started learning music. And that's why I'm thrilled to share the next evolution of Baina music learning. pianoa oitzea bi Rocksmith partiturak Plus, edo a bi new pentagramak interactive music irakurtzera learning subscription zaila da. service available Oso this zaila. year. Learn Bai, how bai, to ez play dakit. Pianoa jotzen zu? Nik ez dakit pianoa jotzen. Ez, nik gitarra jotzen dut. Eta pentsatzen egon nintzen pianoan eta horregatik aldaketa hori nik ez nuen lortu. Ez naiz gai horretarako. Nik bai, nik pianoa jotzen eta gitarra. Now that you can use your Bai, phone gari. as a microphone. Eta bateria, bajua, gauza asko. Hain noiz egiten dazun zuzeneko bat, ez? Set it Bai, hori da down danakin, and play lupeko along. katxarro bajarrik eta Now, tope. acoustic players and electric players with amps can use Rocksmith Plus with no extra gear needed. Gauza gehiago ez Bai, diela bai, erosi beharko. Bai, kable barik, zuek esan duzuena. Mugikorra. Rocksmith Plus will have a huge amount of songs. Igual ekartzen du Rocksmith berak zea inalambriko bat, aparatu inalambriko bat, olako bat. Baina hor jendia mobilakin zebilen, Bai, egia, bai, arrazoi. You'll still have the note for note. Baina, esate dut, nik sarra probatu bakarrik noan, How the artist originally eta played them.
Ondo zeuan, eta gainera batez beda, guapoa, zure kantua, gustatzen jartzen kantuak eta deguzula aukeria ipintzeko. Se paseuan modua kantuak jendiak indakoak eta sartzeko. Hori da, ipintzen du. ondo zu, ontsa esan da. Workshopa atera dutela, Rocksmith Workshop, non jendea bereziak igo ditzakena. Hori da. Akordeak eta Eta kantuak, eta orduan Mikel Márquez jotzean ego zu, Mikel Márquez, gari. bai, baina arazoa da, Alabe- Fondoti Mikel Márquez ari bada, zein batzen du ze horrena, horren copyrighta. Hori jarri du daila suskripzio bidez. Bai, esan dago, ibilak aldetzen dago. Barkatu, USB ero mikrofonoa, ez da. Biak esan dituela, seguramente kableak balioko dau, baina ez dagoela beharrik. Eta igual kalitatea desberdina izango, euskalo. A ber, kabletik beti hobeto izango ba, mugikor batek grabatzen duna baino. Ba, izan leike, gertatzen dena gaur egun ja teknologia, ez? Ja. Ona dala. Thanks to an enhanced recommendation system and more robust progress tracking. Players won't just see Osa, dala, their growth on a single hilabeteroko song. They can suskripzio now bat. monitor their progress Bai, technique by jarri technique horrelako across the zerbait jarri board. du, en plan, And overall, ikusi offer a alizateko better sense of how you're zelako improving abestiek over dauzkaten time. tablaturarekin Advanced players will be happy to know suskripzio we're bidez joango introducing dela. a new Eta hor uste dut Rocksmith tablature view. oso That way you could take garestia advantage of bada Rocksmith Plus's song library and gitarra practice tools in a dakitena format that's familiar jotzen and one that will dagoeneko hone your tab reading edo skills. We're gutxienez excited zerbait to maneiatzen announce that you can direnak register for a chance to tablaturak participate in our closed onen beta daude right after the dagoeneko. show. Ez dute Visit our zertan. website at rocksmith.com. Ez daki suskripzio metodo hori oso garestia baldin bada, ez dakit oso ondo aterako bazaion. Hombre, gero, jende asko dago, dakidena pizka jotzen, baina ez da bena jotzen normalian. Eta igual honek eskusa moduan, ez? Ba, Rocksmith bat botatzea, partida bat botatzea, puntuatzera, ez? Azkenean kompetitibo bezala egiten da. Bai, pikea. Jende bat Pikean entzat. zaure. Igual horre bai erakarriko da, baina, karo, dirua pagatzea beti gutxiago. Claro. Eta esan dute betara, ordenailuko betara ja inskribatu zaitezkela. And Riders Republic will give them just that. Ai, Last year, you got a first look at our massive multiplayer Vale, Raider outdoor Republic, sports hau show. aurrekortean uste. Since then, the project's grown Aurkeztu by zutela. jumps and grinds. Jo, eski koronavirusan asunto honekin ja, Ja, zea egiten hau. Ja ez dakit, aurreko urtean aurkeztu zuten, oin dala 2 urte. hau super kukia iruditzen zen. Hola super txikitua. The Crew, baina autoak eta hegazkinak izan beharrean, bizikleta eta Greetings, thrill seeker. wingsuit. This is the Riders Ridge, the Republic's stomping ground. From here, you can meet like-minded riders, manage your career, learn to nail Eta those gainera wild Ubisoftek beste jolas bat eukizun, mendikoa azala Stay stylish. Share your nola zuen creations izena. with the Republic. Step. Zala snowboarda, Stay on top of the latest baita ere news. wingsuita eta eskiak Take izan up some daiteke. ferocious multiplayer action like Free For All or Tricks Battle, our 6 vs 6 team competition. Hau izan daiteke Fall Guyseko dinamikarekin bezala Here's how it works. taldeka Forming big tricks on the modules eta mini will turn them duela from red to blue, and every kirolarekin. trick you stomp will contribute Horrelako to your nahasketa team's bat overall dirudietan. score. Still with me? Honek ematen duen txortan cool borders, baina ondo egin da, Teams turned all the modules blue after that distance, which will help multiply your score into the big time. Hostia. Progress. To unlock more content, you gotta earn Bai, your aspaldi ikusteke, Eta... Joan san urtean izan zen, So, if you want Etara zebela remasterra Tony Hawk's Pro Skater. Bai, hori da. Pizkat, Grafikoki bastante ondo dago, Remember, bai. Eta mendian mapa azaldu da, eta jende pila bat ikustezan zabiela mapan. Horrek esan nahi du, zerbitzaretan igual, basta 200 piko pertsona ebin daitezkela mapa berdinean. Bai, Bai, mapa jarri dute momentu baten eta puntitua pila bat ikusten zian. Igual esan da nago izanek, ez? Kirol desberdinak, eta karrera motzak, eta eliminatoriak eta itera. Hori joztai. izan daiteke. Osatu Agertu direnez hor bost, bueno, ez dakit zenbat talde, en plan, hauen kontra egongo zarete, agian moduren bat dago. Kompetitibo moduko bat bi talde beraien dauka. Bai, ikusi. To progress, you gotta earn those stars. Having the right rig is important too.
We've all got our preferences. Du digabe personajerik onena ikusten ari gara. Vale, Rocksmitheko betan registratuan nago. Ikusiko dugu. Ja, noiz ingozu horrengo zuzeneko Damian, gitarra jotzen, no? Bai, gitarra jotzen ikasingo lehenengo. Zuek, zate, gitarrista. Damian, diote bat katean zure ahotsa ezautu dutela. Bueno, jo, ordan idatzi izena. Benetakoa. Mikel... That's right. Mikel Marquez. Getting those stars means more rad to be had. And the Republic... Hale, este año Tony Hawk a tope. PlayStationeko lehenengoan, ez? Pentsatzen. Joan nire pilati nintzen. Bai, nire bai. Trukoetan barrabilak utizkik, horre bai. Animazioa haude bastante ondo egin da. Horre ondo, baina horrengo bietan nik usteat barrabilak gabe dutukela, Geratzen da oso guapo, jertzia zela mobitzen da nahiziak. Horregatik. Oso ondo da animazioa egin. Efekto hori oso polita. Kamiseta ikusi. Bai. More events. Ba, lepo daude, ikusi ditugu snowboarda, bizikleta, parapentean ikusi ditugu, eskiakoan, beste wingsuit horrekin. Vale, Mikel, ongi etorri. When we say fun with everyone, we mean it. Look at all these riders. Batz, gari, onena esan degik beste ura, hemen zazi joan. El hau azaltzeko biziletatik. Azkarra egitzen dira, tío, azkarra egitzen dira. Bueno, ondo, ja bi pertsonaia gehixen gustatzen batzena. Kaixo. Bai, Txipiron. Txipirion. Txapironio! Txipiron. Guretzat, Txipiron. Bueno, Luis, eta giztuzten antzat, bere garaian Ubisoften lan egindakoa da. Bai. Así que, Luis, primisiak eta... Ni dakila intzun forron horren, eta Assassin's Creeden baten, uste da. Bai, Esaten du jolaz divertiarra dilu, bai? Riders Republic is coming September 2nd, and you can pre-order now and claim your right to rip. Vale, iraian aterakoa eta ja betan ere izkreatu So we've seen some zaitezke. of our favorite Rainbow Six operators battling alien parasites. But how's their day job going? You know, ever since Crimson Heist, we're still trying to clear all those pesky Flores drones off the Vale, un maps. Rainbow Six, Year yes, 6 is izango da. off to a blazing start, with Siege passing 6. 200,000 urteko concurrent temporada. players a few weeks ago. If you haven't joined in yet, 2021 is the perfect time to drop in. Jolazo oso ondo dago, baina kompetitibo denetan bezala gertatzen. Komunitate oso toksikoa. Vale, ikusten da zeo, Baina oso, Konparatu oraingo irudiak leheno ikusi dugu beste Rainbow Sixekoekin. Hori da. Ze ezberdintasun dagoen, hori da, Siege, hau bai. Bai, bestia, vale. Here into our journey with Siege, we are humble and grateful for the enthusiastic Hau community aiarra de that gutxinez. has supported this growth. So Bai, today is all about sharing quality of life developments that will dramatically improve player experience. With the community growing every day, Gara, azkenean Ubisoft Montrealen, ez? Ez daukuzu... Bai, guztiz, bai, karo, han, zona frankofonoa da edo zona inglesa. Bai. Kanada horrela da, bai. Luisek esaten du, French accent, 100%. Lehen hori hogeix esan dugu. Frantzesei pila nagaritzen zaizue ingelesa hitz egiten. And for console Bai, eta players, gure ere bai, in nungoa early gaituken. 2022, Bai. crossplay will be available between PlayStation and Xbox platform, and the cross-progression will be available between all platforms. Jolaz ontan crossplaya ez dena jakin. In order to prepare and make sure they have a Ze jolaz olako hain zeatan, precizoetan baina Ba, haritzen eske dala hor- PC-ko diferentzia konsolekiko. Manduak endabiena eta xaguak endabiena, kriston aldia. Eta gero Bai. ekintzen dut mandu bai. Autoein laguntzeko, diferentzia hori kentzeko, eta azkenean oso zaila da hori orekatzea. Azkenean danak bukatzen dute karratuta, bai PC-koak konsolakin eta konsolakoak PC-koekin. From your amazing fan art to the awesome cosplays, the Rainbow Six community is the lifeblood Arraro that keeps iruditzen this zait game hori moving forward. erak izana ze Ubisoftek honekin komunitatea entzunez oso ondo egiten ari da, orduan. Baina bueno, igual jartzen dute soilik partida normala botatzeko eta ero rankedak edo kompetitiboan soilik PC-PC-ekin eta konsola-konsolekin. Bai.
Hau da zena, Edo lagunekin hori da, partida edo- normala baldin badare ibili alizateko. Bai, edo aukera ematen dizula erranketa Hori da. joazuzunean, nahi duzula edo denekin edo zure konsolarekin bakarrik adibidez. Bai. Igual dago, zuk esan duzun talde misto bat, eta horrek esan da, gu aurrera goia hola, beste edozein kontra. Eta hau? Animazioa. That symbol, what does it mean? This jacket was my father's. Dagu Wankar. Agian operadore berrien aurkezpena. The creator's star Mhm, has alright. many meanings. Love, wisdom, bravery. Suits you. Listen, I need to get this bird in the air. You try to get some rest. You're the boss. Normalean izaten dira operadoreak herrialdeka joten dira. Dauek bate dute natibo amerikarra diala, ez? Halako bat, bai. Zenet, rasgoetatik? Bai, hori. Gero igual ez dira, Bai. Baina, bueno. Goizane, irudia ondo ikusten ari zara, ez da? Bai. Bale, bazpare Bai. jakiteko. Bai, lasa, tranqui. Bazpa ere, nola, teknikari lanak egin berteten, bai, itxureitea zara nasuta. Ez que, berez, liruratu eta geratu nahi, ze marrazkia superpolita iruditzen zait. Oso polita. Eta nabil pentsatzen, ea zelako telesaiarekin nabilen buruan lotzen, baina eske zait ateratzen izena. Avatar de Last Airbenderreko irudia dute. Bai, Avatar hartu dut. Bai, korrarena. Gora frikismoa. Hori da. Korra. Jo, eske izan da, eta gogorarazi dit, beste neska, korra ez, New ire projects luzea aren't the only duena. things to be excited Nola about ditzen this da? year. Take a look at the incredible Zuko, gorra dena edo Zuzko imperiokoa? Ez, korra, bigarren zatia. Bai. Hau, ni gaur Vale, nengo Asami. Nik bigarrengoa ez nik ikusi. Koño, Trackmanian Ikusi ikusi danatik bai atera urtela Fall Guys, baina Trackmania. Seguru no, ikusi danatik. Azkenean, Trackmania oso Fall Guys izan da beti, Ez? Ez, Trackmania izan da oso osea. Lehengo kompetitibua zan, oso eliminatoriak eta hori... Bai. Ni bentsat. Ja, ostra, vale, esaten duzu, ostakulo, oza, holako... Fall Guys da. Vale. Bai. Hau, Inspirazioa gonda, hau. seguro. dirudi, el Smash. Dordoka ninjekin. Bai, da... Baina da, tipo... Jode, baina jatiz tengo. Smash Brothers. Beat'em up bat, Smash Bros? Smash Bros da? Vale. Bai, Smash Bros, baina... Vale. The Crew. Raro bete zait, The Crew aktualizatzen zeitzea, ez dakit, inorri biltzen da. Baten bat ibiliko, ez? Bai. Eta getarit, kotxetan aditu ahi, Oidek. Ba, ez da kotxe bakarrik, dia autoak, motorrak, hegazkinak eta barkua. Baina, ez zuen, The Crew Geek ez zuen exito handirik izan, horretik garritzen, hau? Agian fanbase txikia izan arren solidoa baldin bada. Hori da. Hori garri. Bai, oza, diru kontuak ematen baldin badut ez da, joko egatera egiten duzte, hori dudik ez da. Eta For Honore azaldu da. Eta For Honore zenbat denbora du. From the release of the Ghost experience to the latest Gerarte teammate MKL Bai. aspiko barra MXK. Bai, Mikel da. Vale, mira, Mikel, aio. But that's not all. As 2021 marks the 20th anniversary of the Ghost Recon franchise, we are happy to announce that there are still many more surprises to come. Stay tuned, Ghosts. Bez? Sorpresa etorriko dira, baina zer ez dugu aurkezten. Ai. Ubisoft gauza gutxi gintzeon. Just Dance has always been about connecting with friends and family. When you're in good company, Just there Dance. are no bad dancers. Urterokoa, arraro. Ai, bai, eske ez nau ez da zunditzen, osea da, pues beste bat. Bai. Abesti desberdinekin, eta beste bat. Just Dance VR. Baina ez tarta gordezu VR, si... Gainera izango da, ez. Osea, Just Dance VR izango zen botakaitzea automatiko. Joa.
Ghost Recon bai, 20 urte da, ja, bai. Ja sarra gaitxabek. Singer, Txipironios. dancer, actor, director, and choreographer. I am super Bila excited saltzen to duena, bai, announce hori that da. my song Nails, Hair, Hips, Heels is Baina, going to be a ibila, part ni of beti Just Dance galdetzen dena da. 2022. Jolas hau erosten duten jendea eirua ikusten nahi da? Zanat, gehiena. Nik ez dut uste eiruan rentablea da diotenik. Jolas honi asko eskaintzea denbora asko, ze jolas hau jolaztea duten jende asko eirua ez dakite zer den. Zanat, Candy Crush ez dute eiruan anuntziatuko zerbait berria, ze And to celebrate who they are and their Candy Crushean ibiltzen den jende gehienak ez daki eirua zer den, has transformed millions of lives, and I hope that this song brings you all so much joy, whether you're dancing alone or with a group, to work out or just Baina, to bueno, have fun. denbora It's bete going to be egin a behar da, great time, orduan. and I can assure you, you will not just play. Zenbat jazz dance dare? The new lyrics were handcrafted Asko. Ia urtero aurkezten zuten bat. Osea, ni gogoratzen naiz. Txikian intzenean, bazeudela. Ona izaten zen, A ber, bilatuko dut. ona izaten zen, orain grabatuta daolako, ez? Baina, benetako aurkezpena dianean, eiruan, zeakin publikoakin da, jazz dantzan anuntzioa egoten dira, jendea dantza eta hartetzen da platoa, eta publikoa enfokatzen zu eta publiko guztia da hola. Serio esan ez zara, baina hau zeko jonez. Hogetabi jolas. Hogeitabi? Hogetabi. Hau kontuan izan du gabe, hogetabi. Hau dare, 1989tik. Hau da, hau otairu garren jazz dantza izango litzake? Hori da. Orduan, hau jazz dance hogetabi bali bada, Larota meretzian hasi zian. Hori esaten da. Ez, 2009, baino pare bat urtetan bat baino gehiago atera zuten. Urtero bat baino gehiago. Txurroa bezala zeukiko zuten, bokila ina da, venga, bat eta bestea, bat eta beste. It was a big year for the new chief of the Raven Clan, but your journey with Eivor is far from over. Dragoi bat zen hori? Zu aurretik zoia, Bai? Aurretik zoia. Bai? Ai, ai. Ez lasa, ez da, Baina zoia, 15 segundu aurretik. Bai. Bai, berak YouTubetik ari da ikusten, ze arazo teknikoan izan du sarekin SingTubeekin eta horregatik. Bai, nire hoxe gertatu zait, bera. Aktualizatuet eta etzon bideoik, eta horregatik zartor izan naiz, eta horregatik alde dizue leheno, iriste zineatenean gameplayra abisatzeko. Zuzeneko kontuak, bate jarri zuen, ez bali mazuen arazo teknikorik ez dela gamer hauntziko, zuzeneko bat ez da, baka horre badago. Bai, baina gaur flojito, Gabi. Bai, gaur ez, dara arratzele guztia preparatuta, egon gaitu, así que, ondo. We're amazed to see how you dedicated yourselves to the Viking Jo, Assassin's Creed Valhalla. Vikingoena Bikingoena eta izan da frakasoa. Gainera gertatu zen ordenailoa mentzat etzi joan bat ere ondo. Etzegon azira mentzat, etzegon optimizatuta eta jendea oso ordenailu potente zuenak arazoa zauzkan eta jende asko azerretu zen. Pero nik ez nuna ulertu zen, Bikingoan jolas bat egiten duzu, eta mapa jarri zituzten, zean, Ingalaterran. Oba, Bikingoak Ingalaterra inbaditzen. Aprobetxatu zezu Norvegiako fiordoak eta Tokio oso eharra diala, aprobetxatzeko etzaitez joan Bikingoekin Ingalaterrara. Egon zeiken pare bat fase ero, baina. Egia da, azkenian kultura popularrean Ingalaterrako inbazio horre diela famosuenak, sortzireun garren urte inguruan. Baita baina Vikings seria egon da. Bai. We're also building on Eivor's story and the world of Assassin's Creed Valhalla through game expansions. Wrath of the Druids released espantsioa de alde diala zen. allowing players to explore Ez, baina ikusten hasi nintzen eta... Nik ikusi nun bat jolasten da, lehenu aipatu ezen arazo tekniko jek izan zituzten, Osea, joku atxe joala bat fin. Hori horrenare potentea erabetzen zituztela. upcoming expansion, you'll get to relive the Siege of Paris. Vale, Pariseko... Zea? Inbazioa dauzan daitekena. You'll have to do everything in your power to Roman be, egon ziren.
and form strategic alliances in order to safeguard your clan's future. Afrikana ontzian, Ipar Afrikan. Players may be excited to learn that black box Kartagon. infiltration missions are returning. This means you're given a goal for a mission, but how you'll achieve it is Eta Euskal Herria etzien etorri, Baina pasau ziren. bai, baina etzien etorri ze Frantzian esan zioten Euskal kostetako urak korrontea handia daudela eta arriskutsua ziala. Eta horregatik ebitatu zuten. Baina, adibidez Espainian, iparrean, Galizian edo Asturiosen ontzian. Nik, zenek esango zion, baina frantzes horrek ez du bere kosta ondo ezagutzen, Esango ya, zut behiek aberse korrontea dauzkate, hemen ez dago zer rararorik, la leche. Ni zautzen bizita, hemen korronte fuerteak egotea, baina ez da gaula, barku antzeko problema askek ez da onduan getaia ziok eta etxegit. A ber, agian garai hartan Euskalduna ez ginen objektibo interesgarria ez ginelako aberatzako boteretsua. Ze Paris bat, bai, adiez Paris bat oso zen dartzea. Ni seguru nitxiok urbiltzen hasituela eta ikusi zien Perurenan aitona, arreia altaten dezatzen, bueno, guazen hemen iguazpare. Eta erozia ikusi zuten ez, Donostia harturatzean igeldontzea. Nola eskolaria. Bai, hoi da, hola zazti. Hola zazti, baitare aurrerkon bat. Hoi da, hoi eta pintxoan presioa. Bueno, baten bat Donostiko baldin bado, egunekin ez ezarritzea, Ikusi, jargi bili da PS lauan. Maljalara, tope. Bai, oso politxa, arazoak jargi pezen zaudela. Bai. Batipat. Ez da esaten PS launet zaudela, esaten batipa pezen zaudela. Arazoa. But we also have news about the movies and TV series we've been working on. Our O sea, Ubisoft que film película and que television team ta has some telesaia. exclusive content to share. Up first is Mythic Quest, the workplace comedy set in a game Galdera development natein, studio. esan dute hasieran sorpresak egongo ziala. If you haven't watched the second season Sorpresari yet, onda? here's a look at what you've been missing before the Zera upcoming utzi dute, season finale. zea Rainbow Sixen jolas berri hori? Baina hori- sorpresa esan dute hori eta aparte sorpresa izango ziala. Kirolen joku hori. Kirolen joku hori eta ja. Beste guztia dira DLC-ak. Bai, Rainbow Six berri hori. Eta gero oin telesaiak eta, jo, ez dakit. I feel really seen and heard. I don't want to see you. Telesaiakin problema da. Barkatu izane. Ez hori, nire sensiatela telesaila ondo zegoela, baino... Me. Ikusi Ja, dazu? hori. Ez, baino... Look at a new Hasi nintzen hori, 20 minutu edo eta esan nuen, ja, nahikoa. Ez dut gehiago behar. Baina Apple TV dago. Ez esatean joan, arazoa zen, hauekin montatzen azuten Netflix o Apple TV bezalakoak, ja, 50.000 daudela, eta... Danak karroa nahi dute jo, Netflix eta ekiduen bombazoarekin, ointanak beria propioa eta dute, eta bakoitzak pastelaren zati nahi du. Baina ez detena ulertzen da, hau da, eiruan, bideojokona dana, ze pintatzen zu, seri bat aurkezten, eta seria ez deanean bideojokoan zer ikusi daukana, edo animaziozkoa deanean. Lehenengoa bai, Mythic Quest bai dela enpresa batena sortzen da bidela bidejolas bat. Hau ideiarik bez, baino bestea bada, baina alabe uste dut ikusi dutela hau aukera moduan beraiek promozionatu alizateko, eta esan dute, guretzako. Nistakit. Nere ustez eiruak ez liokete utzi berko bideojokoaz dan gauzak aurkezten. Hori baino gehiago gero jendea nola ulertuko da, ez? Bideojokoak ikustera etorri dan jendeak... Hori da. Ja. One of what? Baina hori, komentatzen ari zinetena, geroz eta gehiagoko plataformak izateko ikusteko adibidez, HBO, Netflix, Prime Video, Disney Plus, dakitzen bat, eta bakoitzak daukan prezioarekin, ez da bidegarria, ez zarako. Eta gainera, ez dakit... Danak hartzen baituzu idean €1 jun daiteke hortan. Azkenean hartu jako dozu ISP bat, €20 gaitxik, emango dutzuna dana. Eta gainera, nire rabia ematen didana da, Netflixek
kontua konpartitzearena kendu nahi duela, ez dakit nola egingo duen, baina kendu nahi du. Eta gero Disneyek itziko ditu TDT-an dagoen kanalak, hau da, Disney Channeletak kenduko ditu, Disney Plus oso ondo doalako. Osa, hau, pixkat, estatu batuetan gertatu zen, oin dela mordo bat, ez? Pay-per-view, ordainpeko telebista, bakarrik merezi dabela, eta gero publika diela nahiko eskasak. Eta emoten dago modelo horretara goiala, ez? Oin, aprobetxatzen interneteko plataforma hauek. Nik uste ez goazela, baizik eta behartzen gaituztela. Bai, goaz, eramaten gaituztelako. Baina pay-per-view beste gauzatzutan izan da hemen, adibidez futbolaren kasuan, eta etzun funtzionatu, Osa, kendu berri izan zuten, ze pirateoa izan igotzen. Bai, baina Netflix, HBO, Disney, honek badabiz, Abuela, what the hell I'm gonna do Hala Far Cry da. Do you have any idea what these are worth? Let us through. Marco, always making new friends. Dani, you're late. Vale, Where's Alejo? Far Cry berria. Edo, seigarrena azkenengoa zen. Seigarrena berri atera behar dutena. Vale. Izan zenke, pertsonaia neska ero mutia, ez? Papel berdinean. Zentzu daukala, eskerrak. Good man. Get out of boxing now. Patata handia izango dela pelikula bai. Igual bai. Gracias. Don't worry about it, chamaco. Here. It's all I've got. This isn't right, Dani. We should be fighting, not running to the Yankees. Alejo gave you a fucking gift, Lira. We survive. Same as the orphanage, same as the academy. Karibean uste aurkitzen dala, Far Cry 6-a. Halako diktaura baten. Imaginatzen deuz herriri ingo dioten. Zia ez, Amerikarrak izanik gainera. Bau da pixka, lehen ikusi duguna alienena, baina beste klitxe batekin, ez? Bai. Eta, bai. Da pixkat, oso egocentrista. Betikoa. Baina, bueno... Bai, San Judas ontzia, bai. Esan... Far Cry 3-kin lotzen dala jolazan. Gehiago ez dut zer esango, baina... Ibiltzen maziate ulertu gezute. We would go out on a boat, just like this. And we would catch the fish. And then... Bai, Breaking Badeko gaiztoa dau. Los pollos hermanoseko berdina. Hore da. Eta Revolutioneko gaiztoa ere, bai, eta... Bai. Bai, eta The Mandalorian. Horre gaiztoaren egiten du, ez? Ez esan atzo hazin ditzan da ikusten. Bale, hau ez da teatzen. Spoilerrik ez. Ez dakizu, ze paperetan dago. Hori da. Bueno. I've caught a very big fish today. Lasai. Haven't I, Diego? Bai. Bai, Far Cryko gastoak ondo inda baldin baude. Adibidez Far Cry 3koa oso, zera da. I have caught you, mijo. Inmersiboa, zentzu hortan bai. Now it's time to bring you home. I don't want this anymore, Papa. We have no choice. Let them go. They can work. Dori, Far Cry lauan ibili nintzen pixkat, eta 3an batez be. Eta nahiko freskua da, berez, jokua... Historia hori eta baina laizte sartzeza dinamikan. Ez? Azkenean ez dakit izango da nuarte bat. O leku oso mugatu bat, ez? Hori ez dakit. 13 years old. And Diego has such compassion for his people. These fish, we will catch and release. Opa, ibaios. A ver. Hay gameplay pixkat, ipintzen da, no? Just seen another disturbing lesson from Anton Castillo, passed down to his son Diego
as he grooms him to become the future ruler of Yara. Kaseta. The most important part of crafting a Far Cry villain isn't the fact that they're evil or shocking. It's that there's someone that could sit across from you at the dinner table and charm you into thinking that everything they believe, no matter how twisted or horrifying, could be absolutely true. That's the secret to Anton's power, and we couldn't be prouder to have him join the Far Cry family. Now, when creating Anton, we had quite a lot to live up to. Because when you think Far Cry, you think about its rich legacy of villains. Which makes today a very special day for Far Cry fans. Andromeda, estereotipana horien nintzen pentsatzen, justu hitz egiten ari dena pixkat txikanoa dela, eta Kuba aldeko zentzu hortan, pixka bat badula, bai. Amerikana da totala, bai. And introduce a brand new experience. It is time to see the other side. Go further down the rabbit hole, and it's up to you to find a way out. Xipironek pintzen du Ubisoft Montrealen eraikina gozo handia dela. Beira, hau izango da VR-a. Bai, ez da, My, what a happy family. RJ, tell your mother and sister to... You are alive. That is all that matters. Esaten du 3,500 langile daudela estudioan, Ubisoft Montreal. Wow. Wow. Fuck am I? I too am a king who isn't afraid to slaughter to get what he wants. In my way. Is this a test? A dream? Oso grafikoa ez da. Agian, ni naiz ez daukadalako oso ez dut jolas hau jarraitzen, baino oso grafikoa. Grafikoa zena ez du violentzia asko ikusten dela? Bai. Bai, Far Cry hola da. Bai, Far Cry 2an bazegoen misio bat zena danak akatu eta marihuanak erretzeana. Eta zenekan lanzaraia maz bat, imaginatu. Ene. Baina gaina esplizituk ikusten dira gauza. Hori da. Bai, helduentzako joku badala. Bai. Season Passa anuntziatu dute, eta baita ere inkluitzen. VR-an anuntziatu behar dute. Hau zareke, Far Cry 3. Blood Dragon. Hori da, Blood Dragon. We're so excited for you all to check out this next game. Oof, Neelam, I can't wait to get my hands on this one. Arba, jolasa. La sorpresa dan. A ver. Hostia. Vale. Vale, filtratu. Hau da filtratu dena, ezta? Ai, bambina hori kekuki, mesedez. Hala, merchandising. Ez bizarri zarrana esan dezu, ez? Bai. Bale. Ez que pentsatu ez untxiana esan dezula dezaten. Ba Mario, azken urtean, jolas nahikotxa atera ditu. Ezta? Atera zuten Golf, Paper Mario? Nintendo da. Eta beste bat, ezta? Nintendo da, Nintendo bere lau oio dauzka, urrezko arrotzen ematen dizkiotena, eta hortik aurrera... Ez da moitzen. Zelda, Mario, ondo zaintzen ditu, Pokemon, eta... Jo, baina alabe Zelda zenbat denbora daramate atera gabe eta Pokemon urte bakarrean bi jolas laugarren generazioa. Denbora askori dutze zaizu. Gu Damian Dani The Elder Scrolls 6an atzai gaude ama zenbat urte? Ez, baina zu zabiz esaten asko etara dituala, ez? Denbora gutxian.
Bai, hori da, adibidez, vale. Pokemonarekin denbora gehiago inbertituko baluke jolas on bat ateratzen, asko hobeagoa izango litzateke pasilloa baino, egia esan. Bai, zertatzen da, Pokemona egiten dula Game Freakek. Nintendo beak ez, eta beste estudio batek. Eta Game Freakekoa nahiko teknikoki nahiko limitatuak. Eta gainera Nintendo bila beti izaten diote egiteko kontsola portatiletako jolasa, beraz. Ja. Alabe ez dakit aldaketa lortuko luketen. Bueno, ikusi genuen ez, izan Legend delako. Arceus mundurekikoa zana eta arkeztu zuten etzan bat ere ona Pura izan. ona zeukan egia esan. Niri gustatu zitzaidan, beta moduko demo bat izateko. A ber, itxura ona zaukan, bai, mundu guztiak espero du Breath of the Wild bezala mundu irekiko izatea. Hori dano nahi duguna da. Arazoa da, jolasa oso utza ikusten za mundua, eta animazioak eta oso bai. gaizki zauden, oso berdegoz zegoen, teknikoki izaten dana. Baina bestela, mundu guztiak eskatzen, Pokemonen mundu guztiak eskatzen duguna da. Jolasa evoluzionatzea mundu irekidea izeteko. Bai. The whole team is super proud of this new game, and I can't wait for you to Koño, experience nakien Ubisoften Milanen zaukanek estudio. It's fair to say that we did something quite No, Paris. surprising with the concept of Mario plus Rabbids Kingdom Battle. And for this project, we didn't want to stop there. Hi everyone, Mario and the Rabbids are back. And I'm so excited to be back as well today to unveil our new project, Mario plus Rabbids. Irakurri berri dut Laprasen duen komentarioa zateak eta... Bueno, Lapras ateratzen zaio Mario hori hilea txanotik berrutik. Orduan ez da egongo buruzoia barkatu. Bueno, igual dauka hori justo... Fraile kortiao. Hori da. O bueno, igual peluka da. Tonsura. Hori ezin dugu. Pero igual ebiseran lotuta dago, ia. And other surprises. On their quest to repel evil across the galaxy, their spaceship Eskoziako will bring bisera them horre bezala. from planet to planet. Yeah. They will be facing a powerful villain, Cursa, an enemy unlike anything our heroes encountered before. Ubisoftek zer dauzke munduko estudio guztietan frantzesa. By their Ze tipo Milanekoa da they will eta have their hala new frantzesa da. Zena, kriston azentua da frantzesa, no? Bueno, gero pentsau Milan bedagola oso gertu, Born frantziatik. from the merge of Bai, Rabbids baina Italia da. and Lumas Ja, bueno, baina will esaten dut. lend their wild powers to Gure our frantziatik gertu gaude eta frantzesez ez dakit. Nere frantzesa ikaragarri hona dek, Bera izango da la frantzesa, Bai, hori seguru. Some surprises for later. Gure betiko esaldia, ambagez, s'il A croissant? After the tremendous success of Mario plus Rabbids Kingdom Battle, the entire team was moved by the amazing reception from players across the world. We were stunned by the love we felt for this Ez dakit, unexpected team-up. Sorpresa gehiago egongo da. Now, as we wanted to take the time needed to bring this crossover Sorpresa to the bakarra. next Agian- level. It's not just a new Agian story uzten with dute new enemies, amaierarako egiteko bombazo moduko bat azkeneko track finala esaten dena. Minutua gertzen da maitzeko, beraz. Ontxe. Ja, bueno. Bai, ala izan behar du. That being said, we also wish to offer an easy-to-play experience for all players, yet hard to master. for those of you Xipirrion, that are baita ere willing ba to take the esatia, challenge. como And you'll be antalebu? able to experience this cosmic adventure Zabapian. exclusively on the Nintendo Switch. We can't wait to tell you more about the game soon. There is an entire galaxy to save, and we cannot wait for you to experience it. Nik ez, jolas honetan ez dakitena, beira, gameplayera utziko digute. Hori, horren zain gendu. Jolas honetan, soilik Ubisoftek egiten du lan, edo Nintendo ere parte hartzen du. Ez que nik ez dakit Mario hori nundik zertzen da. Nik usten dut Marioren frankizia horreintzen dutela, baina Ubisoftek egiten da diseinu guztia. Osa, Nintendo hori royaltia pagatuko dute erabiltzagatikan zea, personaia. Ibilak esaten du Nintendo rebizau egiten dula. Hori da, ez que Nintendo ez da gero zer gauza Ez, onartuko. hori. Ez dutziko...
Divertigarra ematu jolaz. Bai. Mekanika hori pailopei kopiatu ziok, Bueno, hau zea da, XCOM da estilo horretara, Baina ez da txandaka da? Bai. Bueno, lehenoko abentzat bat agustala zala. Izartzak super kukiak iruditzen zaizkite. Merchandising. Bai, hori da. Ibilak esaten dala XCOM jolaza bezala, baina Mario eta... Vale. Orduan ikustezan hor gameplaya dana jarraian, baina berez da turnoak eta pausakin eta hola. Eta 2008 A begira. Arrazoia zen ongo izan, oraindik ez dute amaitu. Zerbait badago. Silksong! Ez dela tokatzen. Hi everyone. As you have seen, we have a fantastic and diverse lineup of games coming soon. And this is just the beginning. Ontxapan mango eta zango, baina azkenengo gauza haukau, eta trailer bajarri dute. And for always striving. Imaginatzen duzu, esker mila guztioi, eta bapatean zapatzen du guztia. Bueno, kapasa dira, Ara, aspaldian ez duten atera jolaza, eta aspaldian asko hain ezaten, eta behaien jolas tipikoa zana, Rayman. Bila gustatzen zitzaidan. Baina asko dudatzet aterako duten. Bueno, ostia, oine Ratchet & Clank eta... Horian. Pike bat diozu, plataformeroa. Of video games. And it is what motivates everyone at Ubisoft to do our best. Finally, my sincere thanks to you, the players. We appreciate the trust you place in us. Your involvement in our games communities keeps them growing and vibrant. We want to create original, enriching, long-lasting game worlds. And your contributions, feedback, and support make it possible. We also are proud that some of the biggest names in entertainment trust our creative teams to develop games within their universes. For example, you just saw Mario plus Rabbids Sparks of Hope, developed in collaboration with Nintendo, where everyone's favorite Mario and Rabbids characters return for an all-new adventure. And speaking of great partnerships, there is one more exciting thing we would like to show you today. Esan dut, beste. Txan! Oso tipikoa izaten da. Bukaran ateatzea konpainaren presidentea eta esatea beti. Eta azkenen gauza gau eragusteko zuentzat. Mikropagoak! Gutxienez ez da izan Zeldako berbera agertzen bera, en plan, barkatu, baina oraindik ez dugu jolasa. Eta lehenengo aldiz ikusiko den jolas bat da, Snowdrop. Snowdrop da motor grafikoa. Ja ikusten dut, jode. Ez dakit gameplaya, baina ez dela la hostia ikusten da. Ego izanek spoilers, a ver, si ikusi daen. Barkatu. Lasai. Da guaiz, ez dakizu zera. Jo, atzeratu du! Vale, ni gai ikusi. Avatar. Entzun da, bai, hori ja... Soinua baseuan, sarata baseuan. Ba, behira, da toki bat ez dana bate esplotatu Avatar, zana. Jolasik niatik gala ez da atera. Eta da unibertso bat eta... Ez da nirten pelikulakin batera jokua? Nolako jolasa izango zen. Pandora, ez? Da planeta. Bai, ala da. Eta ez zentzako pelikula berri bat? Avatarrena? Bai, 3 pelikula gehiago eta gaituzte. Bat prekuela eta Hiru beste... gehiago? Bai, bat prekuela eta beste 2 historia jarraituko dutenak. Bai, teknologia desarrollatzen jarraitu zuten pelikula berrientzako eta zehalako, prekuela lantzako. Horrenik eta gehiago. Avatar izan zala lehenko pelikula ikusi nuna 3 dimentsiotan. Eta ondo inda zeona 3 dimentsiotako. Nik uste pelikula bakarra ikusiet 3 dimentsiotan pena meretzen duen izan da Avatar. Zeon diseinatuta hortarako. Noizkoa dan Avatar? 2009. 2009 ja. Bai, holako bat, 2009, bai, zonen aukar.
Ze azkar pasatzen den denbora. Orain da momentua esaten duena la friki de las películas ez duela ikusi bat. A ver. Gomendagarria da, oso gomendagarria da, Gomendagarria. Zanet esan, ikusita baldin badukazu el último mohicano, bada berdina bakarrikan modernuan. Hostia, sekula esto pentsatu hori. Historioan pentsatu. Bai. Bueno, lo pasa que gero amaierak igual... A ver, claro, baina netzan azkenian... Bai, zentzua hori da. Hala da, oza, da, el último mohicano bakarrikan beste planeta baten eta, osea... Urdinak dira. Eta gutxi gehiago, ez da. Xipironek esaten du, ez dakila zenbat urtetan garatu den jolazio, baina oso derrala, bai. Ikusiten da, izugarri potentea dela ikusten da. Da, gainera hori ez, berez Avatarren gauza guaponetariko dazan planeta diferente basala, berri bat. Eta, a ber, ze puntu daraino da irekia, ez? Gan egiteko eta esploratzeko. Eta Xipironek bini du, badirudi in-game rendering dala. Pocahontasen plota bai, totalmente. Bai. Bai, in-game rendering izateko... You understand now. You and I are gonna tear Eta osea, laburpen bat, pero xau ikusi dugu, ez? Bai, azkenengo izaten da, eta normalean laburpen aite dute darko emizioan. That is crazy. Ba, berez? Galdetzen dute zer den in-game renderinga. Zer den in-game renderinga? Jolasa... Bideo hori... Ejekutatzen nahi dela konsolan... Ez dela aurretik renderizatutako bideo bat, pelikula bat izan daiteke, bezala, o trailer bat, baizik eta aldiunean errenderizatzen nahi dan bideoa dela. Itz xumetan ez dela, esan du. Jolasa horrela ikusi daitekela zu jolasten dezunean. Thanks to Eve and all of the devs that joined us to share what's new with Ubisoft. Today, we Andromedaren kritika Rainbow Six Extraction. Sobrota. Learned some new songs in Rocksmith. Got an adrenaline rush from Riders Republic. Lit up the dance floor in Just Dance 2022. Nire etzitzen gustatu, Bakarri gustatu zitzen, 3D ondo zaulako egin da, tal, listo. Zan pelikula palomitero. Ikusi da. Ni oso konformista naiz. Palomitero on bat gustora ikusten dut, eta gero serio bat. Nik eske asko entzun nuen beraren garaian, en plan, oso ondo zegoela, oso brutala zela, baino gertatzen zait beti, hainbeste hitz egiten didatenean zerbaitetaz, gogoak entzen dizkidatela ikusteko. Adibidez, La Casa de Papel, egongo da, todo lo bien que quieras, baina nik oraindik ez dut ikusi, eta ez daukat gogorik ez da. Eta Avatar, pues bueno, ateratzen baute beste 3 pelikula, agian aukera bat ematen dio, baino... Neire berdin hartzen zait, Juego de Tronos ez dut. Ikusten hasi nintzen da ez zitzen gustatu. Eta en parte handi batean jendeak sartu duen txapa infumableatik. Bueno, badirudi bukatu dutela eta baina ari dira egite informazio extra edo hori. Berez bukatu dute ekintza bea. Bueno, orduan horrela gutxi gainke, gero nahi badozu, ez dakit, kamarak etaratzen dituzu, gari, ze 20 minutu barru... Bai, Devolverreko zuzeneko egingo dugu. Bai, Damian Daniongo ea. Hori da, eta... Goizane daukagu kamaran kongelatua. Normala. Bai, bale. Lase, arase gabe, tranqui. Bestela nego zuken dut epinin kamara, goizan iguale... Zaiatu nahi ziren, baina ez du funtzionatu. Lasai. Tranqui, ez da polemika. Kendu nahi badozu. Kargatuko dut. Probatu nahi dozuna, lasai. Eta bai, eskerrik asko zuei ikustegatik, ibila be bai, guretzat be izan da placer bat. Eta komentarioekin eta asko laguntzen. Asko betzen dago, bai. Eta besteri barik... Bai, amartertan egongo gea la bueltan. Hori da. Deskantxutxo bat hartuko deu. Komunera joan... Devolverren direktua topatu, ez de topatzen. Ura eran, eta amartertan bueltan izango da. Igual pixka lehenago, albaldin badago. Vale. Venga, aldabena gero arte. Eta bestiak,
Bueno, Aio. gerarte gaixone, Kontxarte. mi esker etortzetikan, Agur. gerarte Damian, mi Bai. esker horretzetikan, gerarte Aritz! Agur. Hala, gerarte!